Ez digute kontatu hau azukreaz. Erabat kaltegabea izango balitz bezala saltu izan digute beti. Baina konturatu bazara, azukraren merkatua infinitoa da. Leku guztietan bai dago, forma eta kolore guztietan. Konturatzen bazara, askotan lepo jan ondoren ere, azukrez beteriko postrea jaten dugu. Ez da hori izanen menpekotasuna sortzen duelako. Azukraren industriak menpekotasuna erabiltzen du salmentak handiagotzeko eta onura ekonomikoak handitzeko. Badaude ikerketa zientifikoak non arratoiei azukrea eta kokaina jartzen dizkienak. Eta 10 aldiz azkarrago joaten dira azukrera. Hau ikaragarria da. Azukrea mundu guztian zabalduen dagoen droga legala da. Munduko elikagai nagusiena da minbizia sortzen. Adibidez, minbizia duzunean, non duzun jakiteko glukosa sartzen dizute, eta minbizia dagoen lekura joaten da. Hori dena jakinda, hausnarketa bat egin behar genuke, guk eta bereziki, gure seme alabei alde neurrian gutxitzeko. Zaindu zaitez. Gustatu bazaizu, eman like bat mesedez.